Arrastion da ondo torri da hori, itziarrak esan dozta hemen edo, para gure bai, etxiotzet hemen igual horretu txago gure nire, imponi dubiten dago, zaki hemen ikustuko gotzut, gaur hemen itxiko bera, jakiko duzuen zer da behar, zein den gaurko egitan hau da. Domekarako, etziteko, behartzen bateko egune, egitu durela eta Caritas Arrantiak baimet, ekintze antolatu ditu, ez da, pobre edo, behartzen egoerean, ganean, euskara, eta edo, reflexio txikitxo bat egiteko, pentsetan, baretako, ez? Besteak beste hemen batu bahituen alkartasun afari antolatu dago Caritas Arrantiak. Menuen, simplea, saldaberoa eta komisatibana. Eta presioa menu betek balio leikeana edo borodate hori xipek itxingoa da, ez da, helburu nagusi importanteena azkabide moduko alkarte material neurri ebritzen laguntutea. Alkarte honek, ez dakiten zuterik deko zuen, bai zarreten urtentoren medioetan izipe hogeta marruntetik gora dara behar azkabideek gizarteak baztertuten dituen emakume edo atran aldeak behar. Eta gaurko moduko ekintze solidari bat, aurrera egiten laguntan antolazio berez, eskerrak egon aurretu zarien guzti. Alkartasun afari honetan, saldabero edo bizatibana eskainiko da dugu, baina baditu osagai edo ingrediente gehiago. Azteko, sarrera edo entrebez modu, txistulariek girotu dure sarrerea, eta hori, katekeziko dokumental osoak,
Homea batzak erosta nuen, doruneko power bat PowerPoint bat edo ikusi
datu da zareten, komunikabideetan agertan dira datu batzu horiek, gure gorrezetareko baliatik, reflexio zinarketa horretara bai. Martina de Cumbres, Martinak monologo bat ingo dugu, pentsa basoteko monologo bat izango dugu, euskaraz, erderaz, bietara ingo dugu. Arratsaldeon. Zer da pobrezia niretzat? Pobreziaren definizio bat eman nahi dugunean, lurralde urrunak, apurtuak, suntsituak, semeak besoetan ikusten amabien garrasi zikak eta horrelako imaginak izantzen zizkigu. Beste arrasa edo sorterri bateko pertsonak etortzen zizkigu. Oso urrutiko pertsonak, gurekin zerikusirik ez dutenak. Guretzat, diren herrietakoa. Nik honi ageriko pobrezia deitzen dio. Pobrezia hau oso nabarmena da. Urteetan herrialde asko jaso duten pobrezia da. Honek familia edota familiu asko eta asko behar ditu euren sorterrietatik irtetzen etorkizun hobe bat edukitu. Ze dukan hurbiltzen diren famili edo banakoak ez datoz inori bere egunerako horiak entzen ez. Pobreziatik euren familiak ateratzen saiatzen diren pertsonak dira. Gure komunitatea entzen direnean laguntzak jasotzen dituzte baina ez dut pentsatu beste. Zenbaitek hileak edo urteak egon behar dira gure artean laguntzaren bat jaso ahal izateko. Baina zelan ez diegu lagundu? Guztiak batera bat ordaintzeko estatu dituen pertsonari. Nola ez diogu eskuba luzatuko bakarrik dagoen pertsonari? Bestalde, eta inguruko
Prostituzio giroan sartzea
Beste batzuk informatika klasera etortzen dira, klaseak erreatzen daude ikasteko, idazteko, irakurtzeko. Hau eskero, erraztasuna duten dugu, euren lanean lurradabe itxiko eta beste lan bat egiteko. Gure artean hilo bat daukagu, batzutan euren klas bata egiten dugu, eta hau da orokorrean gure eskabide. Eskerrik asko. Eta menu principala orduko entrenes honetan hartzena motoiz giroan ingo da abestete bertso batzuk ez daitzean baina ingeniko dituenak atetako kere da. Ah
hoxe da, itxartekoa da, edo zuno, esako lokaletan zure